Kaixo adunako irakasle, guraso eta ikasleak. Gaurko hontan erakutsiko dizuet modu erraz eta simple baten nola eskaneatzen dien artxiboak eta dokumentuak mobila eta edo tableta erabiliz. Hemen ikusten duzuen hau nire mobila da eta ingo duzue hemen Play Storean jetxiko duzue eskaner izena duen aplikazioa. Hor ikusten duzue, laugarren hau gorri hau, bai, eskaner. Nola nik instalatuta daketen, emango diogu abrir. Hau, ordainduta erabili daitezke, baina nik erabiltzen dut ordaindu gabe. Orduan, anuntzio gateatze baldien badia, hor goran X eman eta inbardiak kendu. Eta listo. Hor ikusten duzue urdina beran argazki kamera, horrei emango dieu, eta hasiko gea argazkik ateratzen. Adibidez, ingo dugu dokumentu hau, bat, beste bat, bi, nahi den guztik ateatza da ezkegu, bakarren atzetik, eta adibidez, hiru, guain gotan hiru atako iteu, bai? Eta orduan, guain ingo deuna da, ikuste zuen hiru jartzen duen argazki horrei eman, eta jungo gea pixkanaka txukuntzen. Hau, ondo hartu du. Ondo dago, bat. Bigarren hau, ikuste zuen ezkerretan bolatxo hauek moitu dezazkegu, eta barrua sartu. Zati, maila ikuste zalako pixkat. Eta hau ere pixkat aurrexego. Horrexego, eta jazta, hola txokunduko du pixkat, eta listo. Bi, eta hirugarrena ere, hau pixkat hau bera xeo jarriko dugu, eta listo. Hiru, eta ja ondo daude, etxo, listo. Eta guen beste gauz interesante badake, hemen beran ezkerretan ikustezu original jartzeu. Magic erdikoa emate baldin badieu, egiten da pixka kalidadea hobetu egiten du, eta txuriz jartzen du bat, fletxa eman, bigarrengoa ere txurian jarriko dugu, eta hirugarrengoa ere txurian ondo ikusteko. Eta guain ja, salbarra todo. Eta honekin, guain hemen PDF izena boligrafoa emango dieu, eta jarriko dieu izena bat adibidez. Froga, jarriko dieu, froga bat. Salbar emango dieu, eta prozesatzen ari da guain, eta hoi prozesatzen danen, baina, bidalingo dugu. Ikustezu, hemen anuntziata zait, orduan emango dugu hemen close. Eta ikustezu, hemen ja, froga bat, kompartir. Hau kompartitzea dake WhatsAppez, edo Gmailez, edo guk emango dugu Gmailez, eta nik kompartituko eta adibidez eskolako korreora. Bai, hemen Iñaki Pagola, eta asunto, eta ja, bidalingo. Eta listo, eta horrekin, ja, baina bialtzen dugu. Eta guain hemen, pixka tardatuko du, eta etorriko da, ja, artxibo hori. Ikustezu zer erresa dan, oso komodoa da, eta erabilgarria. Ea gustatzen zaizuen, eta zuek ere erabiltzen dezuen. Ikustezu iritsi da. Hemen ematen dieu, tanden bidea, froga bat, eta ikustezu, emango jau irikitzeko, eta ikusten dezuen bezala, hortxe daude, bat, bi, eta hiru dokumentuak. Bueno, aio!